Zuek zenbat zarete taldean edo asko edo? Ez, orain geratu gara bi. Bi bakarrik. Bai, orain dela 2 urte, baina... Gehiago zineten? Bai, hori da, baina gero bizitza aldatzen eta jendea bai igual, eta berbaitzeko, entzuteko eta oso ondo. Bai falta zait pizkat parte hori soziala edo jende gehiago... Berbaitzeko ez dakago arazorik, eta Edurne nire irakaslea bai. Asko hitz egiten du eta oso ondo moldatzen gara, baina oso pozik joaten naiz, motibauta beti, osea... Elkartzen zarete? Ezke gainera, egotean bi bakarrik, ostiralet, claro, ezke nik goizez eta arratzaldez egiten dudanez lana, arratzaldez bi aste eta beste bi aste goizez. Claro, ez dago arazorik alde horretatik, beraz zeukan librea, baina programarekin... 10-etik gora, bueno, teorian, gero... Gero normalean zenbat? Bosei bat, elkartzen gara. Bai, oso ondo. Ezke gainera, osea, haundia beba izatea ez da ona, eta igual zuetzuza pizkat lotzati edo konfiantza hartu arte, baina ordu batean gainera, igual ez duzu praktikatzen ezer, no? Ezke hori bai pasau zitzen persona bati, kontau zian, taldian, klaro, ni naiz pizkat lotzati, orduan, berba egin gabarik, bai entzuten duzu, quiero decir, baina gero, parte hartzeko, igual geratzen zara... Hori da talde txikiago bat, bost, lau, bosei, ondo da, hori ondo. Zon lau beba oso ondo, Baita. Ezke ordu batean, da, orduan... Bai, gainean berritxuak danok ere, eta... Claro, ezke berritxuak igual monopolizatzen dute asko igual elkarrizketa, eta besteok igual geratzen gara, bueno, ez dakit, igual ez dakate arrazorik berbaitzeko, bai, gustatzen zait. Niretzat erresa izan zen, ni euskara irakaslea izan naiz bizi guztian eta retiro hartu nuenean, pentsatu nuen horretan sartuko naiz. Gauza natural moduan hartu nuen. Beti gustatu izan zait ikasleekin egotea, hitz egitea, praktikatu nahi duenarentzat horrelako talde batean elkartzea, modu natural batean, inguru natural batean, hitz egiteko, berbaiteko, eta momentu atsegin bat pasatzeko baita ere. Talde bakoitza daukala bere funtzionatzeko modua, eta gurean oso sinplea da, elkartzen gara ostiraletan, eta hor kafetxo bat edo zerbait hartuaz, egiten dugu, egiten dugu, eta gure asteko kontuak eta esplikatuz, eta elkarri gauza galdetuz, etxeginez, parre asko egiten dugu. Alde batetik laguntzea, norbait zalantzaren baldin badu eta galdetu nahi badu zer nola esan dezakeen, nik lagundu egiten diot. Eta beste aldetik, gaiak atera edo pixka bat zirikatu, galdetu, eta hori da nire funtzioan ikuste taldean. Pixka dinamizatu, lagundu pixka taldean denok hitz egiteko, eta konfiantza hartzen du jendiak eta ikusten dut aurrera doa zela, ezta? Batzuk hola bildurtuta bezala hasten dira eta gero eta konfiantza handiago hartzen dute eta soltatzen dira. Bueno, izan zen beste leku bat topatzeko, berbaitzeko euskeraz, euskaltegia aparte. Eta ateratzeko pizkat klaseetatik, eta ez formalki berbaitzeko. Motivazio gehiago, berbaitzeko, ikasi dut, hori argi dago, eta gehitzen dira orduak berbaitzen euskeraz. Jendea bebai ezagutzen dut, eta gero planak programa barruan bebai egiten dira ekintzak, irterak, eta hori oso aberazgarria da, eta gainera ezagutzen dugu jende gehiago, kulturalki bebai oso interesgarria da ezagutzeko gure ingurua, orduan dana baikorra, oso pozik nago programarekin, bai.